Jendea mobilizatzen ez bagara edo, akabo, eren ikusita dago, horratzean zenolako botereak dauden, batez ere enpresenak eta Pariseko goibilera hasi zenetik, haiek ja goibilera finantzatzen hasi zirela, hor haien interesak besten ziren, edo hau hemen ikatza daukagula, ni egon nintzen Katowiceko goibileran, eta hor batez ere zen Katowicen ikatza ekoizten zela, ikatz hori ekoizten jarraitzeko helburua zeukaten, orduan bai, hau da jende guzti horren, honen atzean mugitzen ari den eta gauzak egiten ari diren haientzako omenaldi bat, eta hemen daude Donostiko Fridays for Future, eta, bertako jende asko, edo Extinction Rebellion, haiek ere gauzak ekarri dituztela, edo, ekologistasen akzioneko bizi, Baionakok, nahiko gertu daudela, hemendik hasi zen Paris erakuntzen txirrinda martxa, hau da haiek Kopenhagera eraman zuten, eta hola Kopenhagera doazela, hola pizkate presio egitera, hor dago jende arrunta askoren alegina, eta nire ustez hau da erabat ere hori mentzea. Bai.